Baldago inor oraindik uste duenik aurre hitzaiela matematika gustatzen. Jakin, errealitatea betaurreko matematikoz ikusten laguntzen diegunean, automatikoki aurrei matematika ikasteko jakimina piztu egiten zaiela. Halaxe egiten dugu kimu ikasmaterial didaktikoarekin. Sormenaren eta jolasaren bitartez gozagarri egiten dugu matematika ikastea. Hasteko, unitateetan, ikasleen gertueneko bizipen eta egoeretatik abiatuko gara. Ondoren, manipulatzeko materiala erabilita, prozedura eta kontzeptu matematikoak ulertzen lagunduko diegu. Unitatez gain, desafioak ere eskainiko dizkie kimu kamaleoiak. Pentsamendu logiko matematikoa eta induktiboa lantzeko. Jokoak, ikerketak eta errutinak ere eskainiko dizkie. 5 elementu horietan zehar, hainbat eta hainbat manipulatzeko material erabili ahal izango dituzte. Hala nola, polikuboak, 10 oinarriko piezak, erregeletak, bloke geometrikoak. Jarrera batzuk bakarka aritzekoak dira. Beste batzuk berriz, binaka edo taldean aritzekoak. Badaude idatzizko jarduerak, baina baita ahozkoak ere. Eta noski, kimu matematikak badakartza irakasleentzako gidaliburuak ere. Bai, matematikarako kompetentziak modu jostagarrian ere garatu litezke. Eta hori nola? Galdetu guri lasai.